umelez horretan ibiltzen ginen batzuetan, zoki mintzen duzu abeste zertan horretan, akordetan az, txirikeretan, hori goen zan, asko. Zela zan? Txirikila zela zan? Txirikerea zan, hori egurtxuet, punte gatara, bitetik, eta gero beste palo bategaz, jo punte batean ras eiteuen. Eta gero nok irabazi, horre goten zan, norberen zera habilidadea, haidean egun zanen beste baten joa, zenbat urrinago, horra zen joken, bera asko hori edozinik indikean gauzea, zera, zorroz paturbet, muturtxuek, eta txiki izet, zan ez da izan zentimetroko, txikitu izet zan, gehienetan. Luzea, batzuk luzea, baina gehienetan honago txikituek, eta musturrek. Jo, eta atzo egiten zen, jakine, imeni ganean, atzo egiten zen. Atzetan zenan, garantza egote guenean, edo horregaz, bai, zenbat eta urrinago hobeto. Baina gehienetan, atzetan zen, garantza egite guenean, beste panukada bat makillazo bat eta zegoetan botaten zen, eta zenbat. Horregaz.